Mi esker etortzeagatik eta gaur asmoa da Txipitxapa ekimena aurkeztea. Txipitxapa ekimena sartzen da mugikortasun jasangarriaren helburu horren barruan beste ekimen bat bezala eta bilatzen duena da herri barreko desplazamendu horiek oinez egitea, batez ere oinez egitea, ez? Izan ere, jabetuta gaude, jende askok daukan pertzepzioa dela hiri barreko distantziak handiak direla eta neurri handi batean ulertzekoa da ere, izan ere egin dugun hiri ereduak ez du askotan hortan laguntzen, baina gero nolabait datu objektiboetara joeten garenean adierazten dugu edo ikusten da distantziak ez direla hain luzeak eta benetan egingarriak direla. Orduan, ikusten dezute, Txipitxapa mapa bat da, segurazki hirietako metroa erabili baldin badezute, hori nolabait ekartzen digu gogora, eta bertan adierazten direna da, esaten nuen bezala, borobiltxoen barruan daude herriko zerbitzu ekipamendu edo herritarrak asko erabiltzen dituzten eremuak eta haiek lotzeko zenbat denbora eta zenbat distantzia egiten dugun. Ez dira zehaz mehatzak, baina bai da holako aproximazio bat edo modu eskematikoan adierazten den zerbait. Hola, lehenengo biztazoan, koloreen bitartez ikusi ditzazkegu zeintzuk diran distantzia laburrenak, berdearekin izango ziren distantzia labur horiek, eta gorriak adierazten dizkigute distantzia luzeago horiek. Hiribarneko edo Hondarribi trinkotu horren informazioaz aparte, baita ere sartu dugu Iruneko hainbat puntu garrantzitsuz, izan ere konsideratzen dugu hondarribitar askok erabiltzen dituztela bai tren geltokia beste leku batzuetara mugitzeko eta nola ez, San Juan plaza izanik Irungo zentroa, horren lotura ere zenbatera dagoen adierazi dugu. Plano ideologiko batean, iruditzen zaigu oinez ibiltzea bultzatzea importantea dela, batez ere hiru mailatan. Alde batetik, guretzako osasungarriagoa ere badelako, kotxea ezartzea eta oinez ibiltzea. Bigarrena, evidentemente, kotxea ezartzeak inguruneari ere mesede egiten dio, soinua, kutsadura. Eta azkenik, plano sozial batean ere inpaktu handia du, oinez goazenean jendearekin topatzen gara, elkarrizketak egiten ditugu, eta umeak ere beraien artean elkartu eta jolasteko aukera gehiago ematen ditugu, ez? Eta hau zuzenean lotzen da ere, hainbestetan entzun didazuen Auzo Bihotz proiektu horrekin, izan ere lanean gabiltza, ikusten da argi ez, nun dagoen herriko zentro hori, hor daude distantzia motzenak, baina lanean ari gara beste eremutan ere nolabaiteko zentro horiek sortzeko, eta iruditzen zaigu ekimen honek mahai gainean jartzen duela hiri trinkotu baten garrantzia zenbaterainokoa den, ez? Eta, pixka bat hau, orain ateratzen dugu, izan ere, naiz eta etorkizuneko hiri multizentru hori nahi dugun, orain ere baditugu Hondarribian oso erosoak eta agradableak diren ibilbideak, eta horiek bultzatzeko udara izan daiteke nolabait momenturik egokiena. Eta orduan, orain ateratzen dugu, folletoa edo papera etxeetara iritsiko da, eta orduan gonbidatzen ditugu herritar guztiak, begiratu dezaten beraiek ohikoa egiten duten ibilbide hori, kotxez zenbatetan izango zen zenbat minutu edo zenbat distantzia den, eta oinez egitera gonbidatzea, ez? Hori izango zen pixka bat helburua. Honetaz aparte, ikusten dezute baita ere kaleko soportetan egongo dira, momentuz hemen hasi dugu, bai geltokiko komunean eta baita hemen, nolabaiteko noduloa egiten delako hemen, autobus geltokiak eta daudelako, baina asmoa da gero auzoetara ere informazio hau zabaltzen jutea eta hori ez, nolabait sozializatzen jutea. Eta gero azkeneko momentuan bizitan datozkigun horientzako ere informazio baliagarria da beraiek ere ikusteko herria oinez egitea erreza dela. Eta pixka bat hau da ekimenaren espiritua. Ez dakit galderarik edo, baduzue? Orain moda jarri dira, 10 minutuko hiriak edo herriak, ez dakit identifikatu duzuten herrian ohitura txarra asko, jendea dagoela Soretatik portura jaisteko kotxez egiten duena, eta nahiz eta bitxia izan. Bai, badaude, egia esan, Auzo Bihotzetako bilerak egiten genuenean, batez ere detektatu genuen akartegi auzotik, zegoela holako tendentzia handi bat, esaten dut akartegi, izan ere minututan behiratzen baldin badugu, 2 minutu edo 7 minututan zentroan zaudelako, ez? Baina bai da auzo bat, non jendeak ohitura asko daukan kotxea hartzeko zentrora jaisteko, eta
lotuta dago hori esaten nuen hiri ereduarekin, hori ez, partzela pribatuak eta espaloiak oraintxe bertan ere ez daude danak egon beharko lirateken txukunen eta argiteria ere hobetu behar da, orduan, bueno, horrek guztiak eragiten du ez izatea oinez jutea lehenengo aukera, baina bueno, pixka bat honekin helburua hori da.